Nintza Olaizola, Taupa Euskaltzaleen Mugimenduko kidea dugu berau, eta erakundearen herrigintza estrategiaren arduraduna hain zuzen be. Bai, ibilitakoa da gizarte langintzan graduatua da Euskal Herriko Unibertsitatean, eta arlo horretan lan egindakoa, baina azkenengo 3 urtetan euskalgintzan ibili da, eta euskeratik azago edo urruntxu hau dagozan pertsonak euskerara hurbiltzeko lanean diardu ordutik. Irati Agorria ostera, berabe bai Taupa Euskaltzaleen Mugimenduko kidea dugu, eta batera jauzi aurkeztuko dozkuen ekimenaren parte hartze komunitarioko prozesuak dinamizatzen egiten dau behar herri mailan eta isialdi eta kulturgintzako proiektuak kudeatzen bebai. Hain zuzen be, Euskadiko Gazteriaren Kontseiluan Euskuntza Teknikari izandakoa dugu berau, eta Gernika Lumoko egitasmo eta eragile soziokulturalen parte hartze prozesuak bide laguntzen eta koordinatzen ibilitakoa. Euren ponentziaren izenburua, batera jauzi, euskararen erabilerarako baldintzak adosteko prozesu praktika herritarra. Taupa Euskaltzaleen Mugimendua den garaiko topaguneak, hamarkada barrirako bere helburuak eta lanildo estrategiak zehazteko 3. kongresua antolatu eban 2022an. Kongresu horren ondorioetako bat izen zen euskararen erabileran jauzi, erreal eta goranzkoa emoteko helburuagaz, ekimen bereziekin behar zirela. Eta horren adibidea da, batera jauzi egin zuzen be. Helburua da, herritarrek maila lokalean euskararen erabilera areagotzeko emon beharreko baldintzak adostea. Aldi berean, erabilerari bultzada emongo deutzon nazio mailako olatua sustatzeko bide horretan. Honezkero, Arrigorriagan eta Elgoibarren beharrean dabiz, eta norabide berean bestelako herri batzuetan aktibatzea da euren helburua. Eskerrik asko biei, zeuena da berbea. Kaixo, egunon, edo, hobeki izan da, eguerdi honon eskero. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi ditugu Taupatik, udaltopeko antolakuntzari, gaur gure praktika hon, dinamika hau, plaza honetara ekartzeko aukera emateagatik. Eta gaur Irati eta bion helburua izango da, zuei ezagutzera ematea gure batera jauzi dinamika eta beste prozesu parte hartzaile batzukin alderatuz, izan ditzaken berritasun horiek edo biztaratzea. Hitzartzea hasiera emateko batera jauzi definiten nahiko nuke bi hitzekin. Batetik berria eta bestetik berritzailea. Berria diogu denboran bertan berria delako dinamika, dakizuenez gaur egun Taupa Euskaltzalen mugimendua bezala ezagunak bagara ere, orain arte Euskaltzalen topagunea izenarekin ginen ezagunak, eta 2022an topaguneak erabaki zuen bere 3. kongresua abiatzea. Kongresuenen helburuak hurrengo hamarkadarako lerro estrategikoak definitzea eta adostea zen, eta helburu foku garbi bat geneukan, abiatu genuenean. Euskararen erabileran eragitea. Euskararen erabileran goranzko jauzi bat eman alizateko baldintzak adostea. Eta helburu eta foku garbi bat baldin bagenuen, baita ere premisa batetik abiatzen ginen. Eta argi genuen, helburu berritzaileak lortu nahi baldin bagenituen eta eraginkorrak ezin ginela betiko egiteko moduetan jardun. Betiko egiteko moduekin, betiko emaitzak lortzea aurre ikusten genuelako. Beraz, Inigo Retolaza erraztailearen laguntzarekin batera jauzi izeneko dinamikari forma eman genion. Bere bokazioa, aipatu dizudan bezala, euskararen erabileran goranzko jauzia emateko baldintza horiek adostea zen, ondoren topagunaren lerro estrategikoak definitu ahal izateko oinarri horretatik, baina askotariko jendartea elkarrizketan ipinita nahi zituen lortu adostasun edo baldintza horien formulazioa. Prozesua martxan ipini zen, kongresurako emaitza horiek lortzeko, eta behin batera jauzi bere amaierara iritsi zenean, nazio mailako prozesua izan zen, eta amaierara iritsi zenean ohartu ginen baldintzak erabilgarriak baldin bazitzaizkigun ere, gure estrategia lerroak definitzeko, eta gure hasierako helburua lortu bagenuen ere, are eta emankorragoa izan zela edo eta behintzat pixu handia lortu zuela prozesuan bertan sortu ziren emozio sentipenek ere. Ohartu ginen, prozesua amaitu genuenean, bertan parte hartu zuten banakakoak askoz ere aktibatuago eta ahaldunduago zeudela, hasieran zeudena baino, eta beraz ikusi genuen, ze garrantzi izan zuen, askotariko jendarte horren elkarrizketaren
premisa horrek dinamikan. Jaso genuen eduki guzti honekin, iruditu zitzaigun guk ere berritasun hauei heltzeko eta hurrengo hamarkadan jarduteko aldaketaratz ere urrats bat eman behar genuela topagunetik bertatik ere, eta gure izana eta bide batez izena ere aldatzea erabaki genuen. Hortik, Euskaltzalen topagune izatetik, Euskal Elkarteen Federazio izatetik, taupa Euskaltzalen mugimendu izatera pasatzea, helburua izanik, Euskal Elkarteetatik haratago, banakako euskaltzaleak ere, aktibatzea eta saretzea. Behin dinamikaren balioa ikusita eta nazio mailan emantzigun emaitza ona ikusita, erabaki genuen herri mailara jeistea. Eta, bai lortu ere, Arrigorriagan ipini genuen martxan proiektua, burutu genuen, eta gaur egun Elgoibarren ari gara orain proiektua aurrera eramaten. Eta, pixkat proiektuan ja zehatzago sartzeko, iratiri emango diotitza, berak aurkeztuko izue. Hori da. Batera jauzi dinamika edo egitasmoa zer den eta ze oinarri edo helburu dituen hobeto ulertzeko, ibilbide txiki bat egingo dugu oinarri teorikoetatik, gero ze metodologia erabiltzen dugun horretarako komentatuko dizuegu, eta bukaeran kasu praktikoek nola lurra hartzen duten ere azalduko zaizue. Zer da eta zer lortu nahi du herriratzean batera jauzi dinamika edo egitasmoak? Urrengo hamarkadarako eta kokatuz, urrengo hamarkadan bete daitezken helburuetan euskararen erabileran goranzko jauzi bat eman dadin baldintzak adostea. Adostea hitza etengabe aipatuko dugu aurkezpenean zehar, hori delako dinamika honen esentzia edo egiteko nagusia. Baina helburu bikoitza du eta baldintza horiek adosten eta ateratzen doazen heinean betetzen den bigarren helburu bat ere betetzen da. Euskararen aldeko sarea aktibatu eta bide batez norbanakoak ahalduntzen doaz prozesuan zehar. Orduan, uste dugu hau gaurkoan mintzagai dugun gaia denez erdigunera ekartzea eta sarrera gisa garrantzitsua dela, gero hau nola gauzatuko den eta nola lurreratzen dugun gure bide laguntzatik ere azalduko dugulako. Aipatu bezala, Arrigorriagan jada bukatu dugu egitasmoaren zati hau, eta baditugu, atera dugu emaitza, baditugu baldintza horiek herri mailan adostuta, herri mailako testuinguru eta ekosistemari erantzuten diote hauek. Momentu honetan Elgoibarren bukaerako txanpan aurkitzen gara eta azkenengo saioak bide laguntzen gabiltza. Guztira kokatzeko apurat idea bat argiagoa izateko, 100 pertsonatik gora hartzen dute parte lansaioetan edo dinamikako zuzeneko saioetan dinamika. Horren ondorioz, uste dugu honen inpaktua herri mailan handiagoa dela. Izan ere parte hartzaileek adierazi digute, honek euskararen aldeko elkarrizketa herri mailan sustatu eta indartu egiten duela. Hortaz, ikusi dugu zuzeneko lansaio dinamikek ematen dutenaz gain, herri mailan ere honek sortzen duela giro eta gaia presente egotea, herrian. Eta zer eskaintzen da taupatik bide laguntza honetan? Herri akordio, herri itun partekatu bat sortzeko gune bat, metodologia bat jartzen da, orain aipatuko dizuet ze oinarri dituen metodologia horrek jartzen da martxan, eta lehentasunak ere ikusten joaten gara, ez? 10 urtetara begira gidalerro horiek, baldintza horiek adosteaz aparte, lehentasunak zeintzuk izan behar diren ere lansaio hauetan elkarrizketara ekartzen ditugu. Horretaz aparte, ahots ezberdinak ekartzea ere helburuetako bat da, izan ere batera jauzi ez zen posible izango eta ezen berria izango, euskaratik urrunago dauden pertsonak ez bagenitu elkarrizketa honetara eta erdigunera ekarriko. Beraz, fokua hor ere jartzen dugu eta azpimarra berezia egin nahi dugu horretan,
badakigulako agian jendea ez dagoela ohituta besteen iritziak entzutera desberdinak direnean, baina horretarako taupak metodologia bat jartzen du martxan, orain azalduko dizuedana. Orduan, askotariko iritziak eta bizipenak ekarri nahi ditugu erdigunera, eta horretarako euskararen erabilerari buruz normalean jarduten duten pertsona multzo horretatik haratago identifikatu nahi ditugu partaideak. Bai, guk dinamiketan edo lansaioetan gure lan hartzen dugu, baina badago beste parte bat, herriak egiten duena, kasu honetan, Euskara elkartek eta udalek lagundu dute, eta haien parte hartze gabe ezinezkoa litzateke identifikazio lan hori egitea, baina ekartzen dugun metodologia hori tokian toki moldatzen dugula ere esan beharra dago. Metodologia horrek 3 aldagai nagusi edo ditu. Aldaketaren teoria oinarri hartuta, lehen da bizi konpartitzen dugu eta esplizituki partekatu ere lortu nahi dugun aldaketa edo lortu nahi den aldaketa zein den. Bai, hori behin adostuta, euskararen erabileran hurrengo hamarkadan Goranzko jauzia nola eman behar den pentsatzen jartzen gara, eta orduan dimentsio ezberdineri erreparatzen diegu, bai? Ikuspegi sistemiko batetik egiten dugu lan. Horrek zer esan nahi du apur bat lurra hartuta? Aldagai pertsonalei erreparatzen diegula bai bizipenei, baina herri horretan edo testuinguru horretan ematen diren bestelako aldagai batzueri ere erreparatzen diegula. Adibidez, aldagai kulturalei, bai, ikasita ditugun horiei, beste alde batetik egiturazkoak diren aldagaiei, eta harremanetan oinarritzen diren aldagai horiei. Orduan, ikuspegia dimentsio ezberdinetakoa da, eta sistema baten baitan, eta kasu honetan, herri baten baitan ematen diren harreman desberdinei erreparatzen zaie. Guzti hau, eta lehen aipatu dugu adostasuna, baina adostasuna lortzeko nola, eta zer egiten dugu horretarako. Guzti hau, elkarrizketaren metodologiaren bidez egiten dugu. Elkarrizketa diogunean, bai aipatza gustatzen zaigu saioetan, eztabaidaren metodologia alboratzen dugula, ez? Zer esan nahi dugu honekin? Elkarrizketa erdigunean jartzen denean, ikusi dugu saioetan, sentipenak eta bakoitzaren iritzi eta bizipenak adierazteko erraztasunak sortzen ditugula taldean bertan eta dinamikan, ez da? Orduan, hor bai aipatu behar da, hau ez dela ausaz ematen den zerbait, entrenatu egin behar den zerbait da, elkarrizketa oinarri duen dinamika batean, partaidek prest egon behar dute, hitz egin baino gehiago entzuteko, bestearen iritzia ulertzeko, eta ulertzeak ez du beti esaten dugu, ez? Ados egotea esan nahi, ikertzea eta galderak egitea, eta, aurre iritzi gabe entzutea. Bertan, askotariko partaideak egoten dira, agian ezagutzen ez diren pertsonak, orduan, bai eskatzen dugu, aurre iritzi gabe jardutea, eta pizka bat, bai, begirada ireki eta kurioso batetik parte hartzea saioetan bertan, ez? Eta, horiek izaten dira premisa nagusiak edo, eta bertan jokabide edo jarrera arautzaile batzuk ere jartzen ditugu. Eta horiek izaten dira, osagarritasunaren printzipioa deitzen diogun horiek, bai? Adostasunetara iristeak ez du esan nahi denean ados egon behar garenik, ikuspegi partekatuak bilatzen saiatzen gara, desberdintasunak egon badaude taldeetan, horiek aparte uzten, baina oinarrian dagoen eta partekatzen ditugun adostasun horien gainean jartzen dugu elkarrizketan fokoa. Eta hortik bideratzen dugu metodologia guztia. Bai, eta gure aurkezpena pixka da amaierarantz eramateko, nik uste dut denon burutan dabilen galdera bati erantzuten saiatuko gehala, baina eta nik uste galdera dela, metodologia hau nola jeisten da lurrera, ez da? Ze gorputz hartzen du, herri batera jauzi dinamika eramaten dugunean. Prozesua asaltzeko uneak eta guneak bereiziko nituzke. Unei dagokionez, batera jauzi prozesu osoak gutxi gora bera urte erdia, baina zertxo bait gehiago hartzen du, eta hiru une ditu. Batetik, ikerketa lekuaren ezagutza egongo litzake, hemen oso garrantzitsua da lekuko eragileek parte hartzea, lehen aipatu dugu batera jauzik eta taupak badituztela antzekotasunak, eta naiz eta
gaur egun arte, bai Arrigorriagan eta Elgoibarren, gure elkarte bazkideen eskutik egin dugun prozesu hau lekuko udalaz gain, aipatu nahiko genuke esplizituki, lekuren batera joan ezkero dinamika honekin eta Euskara elkarte bat egongo ez balitz ere, batzorde Euskaltzale talderen bat egongo balitzake, egitasmoa bideragarria dela. Azpimarratu nahiko nuke hori bai, lana izugarria dela, aurretiazko ikerketa eta lekura egokitze lan hau. Ondoren egongo litzake gauzatze une hori, 10 saio izaten dira, gero azalduko ditudanak, eta azkenik eukiko genuke adostasun edo osagarritasun horren unea, ezta? Baldintza horiek lantzen ibiliganak, behin betiko zen ditugun eta formulatzen ditugun une hori. Herriak sortu duen hori, gero herriari berriz ere bueltan eman alizateko. Eta gunei dagokienez, badakigu une hauek pertsonok osatzen ditugula, eta 3 talde behar izaten dira batera jauzi proiektuak martxan ipintzeko. Alde batetik, talde eragilea deitzen dioguna, gure artean talde motorra deitzen diogu, lehen Xabi Paiak egin ditu alderak eta batzu Euskararen erabilera eta kotxea, guk ere berdin, motorra deitzen diogu, nola baitere lan operatiboak egiten ditulako talde honek eta prozesua aurrera eramateko beharrezkoak dian hoiek. Normalean ikusezin bihurtzen dian lanak, ezta? Hemen lanik eta garrantzitsuena, herriko ezagutza ekartzea talde motor hortara, eta ondoren prozesuan parte hartuko duten, bai banakako eta eragileak detektatzea eta gonbidatzea. Eta hemen geldialditxo bat egin nahi dut, ze hau nik ustet bai dela batera jauzik duen balio erantsi bat, arreta handia ipintzen diogu, prozesuan parte hartuko duten pertsona hauei banaka gonbidapenak egitean, esatean, garrantzitsua da egingo dugun lanketa honetan zu egotea. Eta ikusi dugu bi esperientzietan honek garrantzia handia hartzen duela, baina pertsonak prozesuarekiko konpromesu eta atxikimendu bat garatzen duelako, baina hasi aurretik ere. Orduan, gero beste bi talde egongo liratezke, bata da elkarrizketa talde eragilea, 12-18 pertsona arteko izaten da talde hau, Elgoibarren gaur egun garatzen ari garen proiektuan adibidez 17 izatea lortu dugu, beraz, izugarrizko lan egin dute bai udalak eta bai Euskara elkarteak, eta talde hau 5 saio egitera konprometitzen da. Lehen 2 saioetan aurre baldintza batzuk sortzen dituzte, eta hor geldialdi bat egiten da, eta kontraste taldeak sartzen dira prozesuan. Kontraste taldeak herriko sektore edo garrantzizko segmentuak izaten dira. Adibidez, Elgoibarren, kontuan izan ziren arlo sozioekonomikoak, bere talde propioa behartzuela pentsatu zuten, hezkuntzako arloa, aisia kirola eta gazteak, euskaraz ez zekitenak, eta kulturgintza izan ziren 5 kontraste taldeak. Euskaraz ez zekitenak, aipatzen dugunean, akaso hori da berritasunik eta handienetako bat, uste dugu garrantzitsua dela, prozesuan bertan, elkarrizketa talde eragilean, ulermena derrigor kontsideratzen badegu ere, prozesua euskaraz egin alizateko, gero sektore honek ere baduela zerrezana euskararen erabileran jauzi hau emateko, eta beraien kontraste talde propioa behar dutela. Beraz, 5 saio hauek egiten dira kontraste taldeenak eta 5etan metodologia berdina erabiltzen dugu. Helburua da beraiek behaien aurre baldintzak sortzea eta ondoren elkarrizketa talde eragileak sortuak zituzten horiekin alderatzea. Ikusiz, nun dauden errepikak, zer dan osagarritu dezakeguna eta ze ezberdintasun dauden, ezta? Nun dagoen adostasun edo osagarritasun behar hori. Informazio horrekin berriz ere elkarrizketa talde eragilera gatoz, eta hurrengo 2 saioak egiten dituzte, kontraste taldetatik atera den mami hori, beraienarekin uztartu eta baldintza horiek osagarrituz eta behin betiko formulazio batera eramanez. Azken saioan, 5. Helburu nagusiak izan ohi dira, pixkat baldintza horiek abstrakzio horretatik jetxi eta ekintzetara bideratzen hastea, eta beraz, epe labur eta ertainean ze gauzatze maila eduki beharko luketen formulatzen du elkarrizketa talde eragileak. Eta baita ere, gauzatze horretara iristeko, herriko ze eragilek parte hartu beharko luken baldintza horien garapenean. Beraz, prozesua horrelakoa da,
Gaur gaiarekin lotuta, ikusirik baldintzena baietz, baina prozesuak ematen digun beste balio erantzi horretan, jendearen ahalduntzean, aktibazioan ipinen nahi genuela pixkat fokoa, irutu zaigu iratikeetanik kontatze genuena, baina zilegitasun gehiago zuela, bertan parte hartzen nahi didean pertsonei hitza ematea, denak ezin genituen ez ekarri, 100 pertsonatik gora dialako, bideo laburtxo bat ekarri deu behaien testigantza jasotzen dituna, eta horrekin emango genioke amaiera izartzea. Eskerrik asko. Cristina, Perfecto. Perfecto. gaur goizean atzo edo. Aukera bat, bezala ikusten dut, aukera bat da prozesu eraikitzailea eta helburuan jarrita daukagun bezala adostu nahi dugula danekin hemendik aurrera ze baldintza bete behar diren euskararen erabilera egotzeko, horretarako aukera ezin hobea eskainiko digu batera Elgoibarrenek. Eta horretarako joango gara hori herritar perfil ezberdinen bila eta danok norabide berean jartzeko aukera emango digu. Eta orduan zenbat eta herritar gehiago, perfil ezberdinetako herritar gehiagorekin aritu, horrek gero onarpen soziala ere, berme soziala ere emango digu. Orain arte egin ditugun prozesuak izan dira gehien bat ekimenen arabera bildu izan gara, ekimen horren inguruko agenteekin, edo gure lotura zeuken herritarrekin, eta orain aldaketa izan da importantia, segun geralako ja prozesu hone dauka pertsonak eta elkarrizketak dira ardatz, eta orduan anistasunaren bila jungera, adostasunaren bila, eta ja izan da arlo eta perfil ezberdinetakoak, eta gainera kontutan izan ditugu, hori, genero, adin, nondik datozen, zertan lan egiten duten, eta horre danak ariketa horrekin bermatzen dago anistasun hori, ez? Eta berrikuntza hori izango dela pentsatzen dut, eta hori izaten nahi dela, ze konturatzen nahi gera, hori oso urrun, euskaratik urrunago daudenen testigantzak ere oso interesgarriak diala eta ekarpen oso onak egiten nahi diala. Niretzat izan da, benetan, interesgarria. Porque niretzat hau da lehenengo aldiz, egitasmo alakoa baten parte hartzen du. Aukera bat izan da, beste ikuspunto ezagutzeko euskarari buruz nola ikusten de jendia gaurko euskararen egoera Elgoibarren, eta gero ere nola ikusten da eta nola nahi du ikusi. Oso interesgarria ere izan da, azkengo saioan egin genuen bilera bat euskarak ez dakitenekin, eta orduan izan zen beste ikuspunto bat oso interesgarria da, porque guretzat pizkate guk ezagutzen dugu gure harremanak euskarakin, gure egoera, baina askotan ez dakigu nola bizitzen diren euskara eta euskararen egoera kanpoko jendea oin etorri berria direla Elgoibarrera, eta orain ikusi genuen nola beste beharra dakate, eta hori niretzat izan zen nahiko interesgarria eta oso importantia. Uste dute izugarrizko ekarpena egin diezaiokela, ez? Behintzat herrixan sektore baten edo zati baten erronka edo kezketako bat bada, ez? Euskararen etorkizuna zein izango dan Elgoibarren, eta, nik uste dute horrelako ariketa bat eitxia, horrelako ariketa partekatu bat eitxia, hainbeste, 100 pertsona implikatuz eta gainera oso talde heterogenuak osatuz, egiten dabana da euskarari buruzko hausnarketa errealistagoa izatea, ezta? Prozesu honetan, euskararekiko harreman desberdinak dauzkaten pertsonak implikatzea, izan da ere euskal hiztun komunitatekoak edo beste hiztun komunitate batzuetakoak edo beste adintarte batzuetakoak, beraiek etortzea edo beraien kabuz ahoskatu aldizatea zer den hizkuntzari buruz pentsatzen dutena, nik uste dute oso potentea dela, ezta? Bestela iruditzen zaitena da, bestelako prozesuetan egin duguna izan dela espekulatu beste horrek pentsatzen duanaren inguruan, ezta? Ez entzun beharrean, galdetu beharrean eta jaso beharrean beste kolektibo batek gure kezka honi buruz zer pentsatzen duen egin duguna izan da, gure usteetatik abiatu, ezta? Eta, uste dut horrelako prozesuak, ez? Behar dela horrelako prozesuak, gainera denboran irautea, sistematizatzea eta
Niretzako nola ikusten dut, euskara oso garrantzitsua da, orduan, hemen ikasteko eta parte hartzea, horregatik hemen itxak. Ikusten dut, helburua nola berdina da gure taldean eta nola pentsatzen, eta nola ikusten dut Euskal Herrian euskara oso garrantzitsua da, orduan, horregatik hemen itxok. Esango nuke, gauza oso garrantzitsua dek. Euskaraz bultzatzeko. Jendiari garbi usteko, gure inguruen euskarakin bizi nahi du. 108 pertsona izan dira gutxi gora bera, eta gertatu izan dela animatu dianak, saiora bildurrez edo etorri diaz ez jakintasunez, urduri, eta saioan izandako dinamikekin lortu dela pertsona horrek gustora aritzia, oso ekarpen honak egitea, gaina serio egitea, eta irtetzerakoan, bukatzerakoan ere eskerronez joatea. Eta niretzat hori izan da gauza berri bat ere, normalian eskertuta hola jutia gonbidatu duzulako zuri eskerrak emanez, eta haurentzako aberasgarria izan dela ere, esanez, nik hori jaso dut bentsat dinamika honetan. Aberatza izan dela danotzako. Entzute ariketa bat ere izan da, hori ere berriza izan da, ze entzuteraz gaude dituta. Entzun bai, baina gero erantzun egiten dugu segituan, eztabaidara jotzen dugu, eta hori, taupako gidariek erakutsita, niretzat ariketa importantia egin dugu entzuten, danona entzun, eta gero zerbait izaterakoan osagarria izan dadila eta adostasunetara begira beti. Eta horrek nik uste dut giro ona lortu dabala eta eskortasun gutxi egon dela positiboki modu eraikitzailean egin dutura ekarpenak jendeak. Denborak bapatean buelta emon dau, dauntxe ondo gabiz. Ez dakigu ze pasau dan, danon artean adostu dugun, prozesu parte hartzaile bidez denbora astiroago joatea, baina lortu dugu, dana da posible gaur. Beraz, galderetarako tartetxue badaukogu gogoratu pantaiatik zabizienak, zumen idatzi da amentxe kontauko hostiez niri zeuen gogoetak, eta hemen zagozienak. Ikusi dozue, zalantzarik, antxe, gaurko partaidetza bion artean indogu, erdibana joango jaku. Kaixo, oso interesgarria, bereziki hori elkarrizketa, eztabaida gabeko elkarrizketarena oso, ez dakitxe, entzundakotik geixen gelditzen azena, ez? Da oso interesgarria. Zalantza sortu zait, aipatzen duzuenean, erabili duzuela kontraste talde baziela Euskara ezekitenena, ea hor Euskarara hurbilketaren bat egin dutenak, baina Euskara ezekitena zeuden bakarrik, Euskararea bizkarra eman da bizidienak ere hor zeuden, eta horrik ez bat zeuden, planteatu zareten igual, bi talde beriztea, ez? Euskara jakinez, baina nolabaitz gertuko harremanen bat edo nolabaitxeko auki dutenak, eta guztiz baster bizi izan dutenak Euskararen gaia. Bai, astu zaigu aipatzea, hainbat gauzan tartean. Taldekatzeak iteko unian, batez ere lau ezaugarri hartze genituen kontu. Adina eta generoa, bosgarren ezaugarri bat baitare, bakoitzak izan zezakeen izaera herrian, ez da, baina gero kontuan hartza genuen, batetik euskara jakintza maila, eta bestetik euskararekiko atxikimendua. Eta nik uste hor, baita ere, oso zorrotzak izan geha, egon daitekelako aldekotasun handia erakusten duen pertsona bat, eta hizkuntza ez dakina, edo alderantziz. Eta kontraste talde egin genunean euskaraz etzekitenena, izena ere, kako txarten ipini genion, ez genekin oso ondo nola zaugarritu talde hori, edo nola ipini txapel bakar bat talde horri, baina azkenean hola xerabaki genuen deitzea, hor zeuden Mexikotik iritsi berrizean bi emakume, 4 hilabete edo zijoaztenak Elgoibarren bizitzen, eta bitartian zegoen, ez dakit, 60 urteko gizon bat, Elgoibarren bizi izan dana betidanik, eta euskaraz ez dakina. Orduan, aniztasun handia lortu deu, hala ere,
gogoratu eta berriro ere hona ekarri aniztasun hori lortzeko lana izugarria dela eta lekuko eragileen papela ezinbesteko izan dela. Gu taupatik azkenean parakaidista hutsa gehalako herritan eta behaien esku hartzea ezinbestekoa delako olako segmentazio ona lortzeko taldetan. Eskerrik asko. Bestelako galderarik? Emoten dau ezetz. Orduan, eztabaida bako elkarrizketa honetan itxiko dugu gaurkoa. Eskerrik asko da txalo bat mesedez. Taupako kidei, batera jauzi proiektua aurkeztu deuskuelako.